Uste dut batez ere sensibilitate aldaketa handi batetara eraman gaituela Donostia Lagunkoiak. ¿Qué supone vivir en una sociedad que envejece? ¿A nivel personal? ¿Y como ciudad? Esaten da hotzotzean, ez? Goaze da, geroz eta adin nagusiagoa den hiri bateruntz. Beraz, nik uste dut gogoeta honek berrikuntzarako joera ere eskatzen duela hiri bezala. Imaginatzeko gai izatea, gauza berriak asmatzeko gai izatea. Eta nik espero dut Donostia Lagunkoia, horrela berrikuntza bide horretan ausart izateko gaitasun ere izango duela. Gure gizartearen zahartzeak errealitate berri bati aurre egin beharra eskatzen digu, eta pertsona guztioi eskatzen zaigun zeregin bata. Como sociedad todavía no hemos interiorizado la necesidad de que tenemos que pensar en cómo queremos vivir cuando seamos mayores. Zahartzea, autonomia galtzearekin, bakardadearekin, edo bizi proiekturik ezaren lotzen duen zahartzearen ikuspegi baten aurrean, Donostia Lagunkoian galera prozesu horiek esparru zabalago batean ulertzen ditugu. Sarritan gaitasunak edatzea, konpetentzia gaineratzea eta esperientziari esker metatutako ezagutzak eta talentuak egokitzea ere suposatzen duela ulertuz. Hasta el final he ido con esa satisfacción de aprendizajes, porque es el feedback que yo enseño, pero a mí me enseñan, y es un círculo, ¿no? Gero eta gehiago dira soilik adinbera izateagatik, beste pertsona batzuekin homogeneizazioa onartzen ez duten pertsonak, diskurtso estereotipatuak ukatzen dituztenak, eta adinetik harago doan nortasun baten aitortza aldarrikatzen dutenak. Creo que sería importante una pequeña reflexión de que ni todo el mundo envejece igual, ni para todo el mundo es lo mismo ser viejo. Donostia Lagunkoiak errealitate konplexua jorratzen du, eta bere lau jarduera ardatzetan aldaketa demografikoarekin lotuta Donostian bereziak diren alderdiak jasotzen ditu. Espazio publikoa eta mugikortasuna, bizitza osorako etxe bizitza, zaintzen duen komunitate bat eta biziziklo berrirako trantsizioa eta adinaren kudeaketa. Donostia Lagunkoia pone el foco en una realidad que tiene que ver con el envejecimiento de la población y el crecimiento de la esperanza de vida. Y supone poner una mirada especial en cuestiones que tienen que ver con el respeto a la diversidad, a la autonomía, o por ejemplo cuestiones como la gestión del conocimiento, la experiencia, la memoria, para hacer una ciudad mejor para todos. Erronka handia da, eta ura jorratu ahal izateko, ezinbestekoa da eragile askok, publiko zein pribatu, elkarrekintzan eta lankidetzan aritzea, ikuspuntua, balioak eta egiteko moduak partekatuz, orainaldiari dagozkion premiei erantzuteko asmoz batera jardun dezagun. Baita datozenentzat irtenbideak aurreratu eta proposatzeko etorkizunari begira jar gaitezen. Gaur egun gizartea modu bortitz eta bizkorrean aldatzen ari da, eta ez dakigu eta irudikatu ere ez dugu egiten zer nolakoa izango den zahartzearen iraultzaren eta kudeatu beharko ditugun aldaketen ondorioz sortuko den gizartea. Donostia Lagunkoia tiene que ser un motor de cambio en quienes de alguna forma diseñan el municipio y tiene que ser una labor de cambio también en los que participamos en la vida de ese municipio. Entonces, una de las aportaciones que puede hacer Donostia Lagunkoia es que sirva para crear una mentalidad de lo hacemos entre todos, no lo hacen otros, lo hacemos todos.